Eta abasolo kasela nahiten zen duen. Ba, bueno, lehenengo... Zuloka. Zuloka, gero kuloka, gero... Zerlepoa. Eta gero ba, eskilean bila. Gero, goi kuen partia eta gero beste galdia. Osea, bat... Lau alde ukasen, ez da? Lau alde ukasen, bai. Eta hori zen lehenengo bat hartu. Gero beste bat, eta gero bina, gero irunan irunan da, goa entzik. Be, hori bizi eta hausik izkero kamizu beha. Hori, mutin bat emezkin hori, zen hori. Eta hau zenu ditzen dike, gozame. Horren eskak, ez da pagarik eskola. Bai. Eur egin azti bat ez ziren dugu. Bai, bai, ez teguek bai, esan du esan dut. Ba, hori izko hori bat ziren, zen iguen. Bai, hori kontzatzen dut zuro hori. Bai, ba, hola gozik kontzatzen. Horretariko bat egin horretak. Aixa, abasolu da. Eta abasoluak zer, etxean, lortzen zen du esan, bilotzetatek. Bazen ez da ez dut zute, bat ez bere erriko gaitzetan, bai. Erzuko gaitzetan, bilotxe gero ikudun dize jateko, da abasolu gana gorgota, bezala.